So we're here today to celebrate and commemorate 100 years of solidarity and friendship between the Basque people and the Irish people. And of course, it's a very fitting weekend that it's a 100-year celebration tomorrow. And we're here on this Saturday today in a very, very symbolic place. Eretate ohore bada hemen egotea, atxamenduaren lidergoa hilda dagoen toki honetan egotea. Orain dela 100 urte altxatu ziren britaniarrak o britaniarren aurkakoak Irlandan, eta hoan dela 100 urte euskaldunak altxatzen ari gara Espainiar estatuak eta estatu frantsesaren kontra. Beraz, esan dezakedan bakarra da, ohoretik aparte, elkartasun handia daukagula bi herriek, bi herriek asko laguntzen garela, bi herriek asko maitatzen garela, eta horrela jarraituko dugula. Bi herriek errepublika batu eta duin bat euki arte, errepublika bat non interes orokorrak defendituko dituen estatuak osatuko ditugun eta ez elite ekonomikoen aldeko errepublikak eta sistema politikoak egongo diren. Beraz, mila esker guztioi, ohore bada, hap de rebeldes, gora de rebeldeak! Gora!